Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur urriak 7, asteartea da, eta hasiera emanen diogu plato berri honetara, ongi etorri plato berrira. Horretarako Izaskun Barber ikarri dugu gurekin, Karrikiri elkarteko koordinatzailea. Izaskunek kontatuko digu azaroaren 9an, 10, 11 eta 12an, egin duten ipuingarria izango da ekimenaren 3. liburuaren festa, eta baita kontatuko digu azaroaren programazio osoa. Baina beti bezala, elkarrizketa baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1813an Espainiako independentzia gerra garaian, ingelesez, portugaldarrez eta espainiarrez osatutako armada Frantzian sartu zen, frantses armadaren atzetik Wellingtongo dukearen agindupean. Urte batzuk geroago, 1886an, Kuban esklabotza abolitu zuten. Egun berean, baina 1917an, Errusiako iraultza hasi zen. Eta bukatzeko 2003an euskarazko Wikipedia martxan jarri zuten. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Asteartean, Euskal Herria Irratiaren 35. urteurren festa. Euskal Herria Irratiak 35 urte ginen ditu azaroaren 7an, asteartearekin. Urteurrena ospatzeko egun horretan berean, 7etan festa eginen dute Iruñeko Zentral Kafe antzokian. Ekitaldiak musika eta hitza uztartuko ditu. Anari, Ibilbedi eta Raimundo Elkanastero ariko dira urteurren festan. Asteazkenean batetik memoria antzezlana. Amona baten memoria erregistratzeko saiakera bat. Gaixotasunaren eta denboraren aurkako partida bat. Memoria amona baten eta biloba baten arteko topaketa bat da baita ere. Elkarri galderak egiteko, elkar ezagutzeko, zaintzeko eta agur esateko ahalegin bat. Amonaren oroitzapenak desagertu baino lehen. Arratsaldeko 7etan Nafarroako Antzerki Eskolan 8 euroren truke. Bestetik transgesioa irakasgai liburuaren aurkezpena. Bell Hooksen transgesio irakasgai liburua aurkeztuko dute bihar Iruñeko Karrikiri elkartean arratsaldeko 7etan. Hezkuntzaz pentsatu eta eztabaidatzeko hitzordu bat Nora Salbots pedagogoa eta Amaia Apalautza itzultzailearen eskutik. Ostegunean, Xoka, Gite disidentea euskal dizkuntza. Egamek antolatutako Xoka. Gite disidentia jaurdunaldiaren lehenengo saioa euskal dizkuntza egingo dute Laban. Anaiaka eta Gatz Eizagirrerek aurkeztuko dute, arratsaldeko 7etan. Larun batean batetik koko gaua. Koko gaua antolatu du Iruin kokoak larun bat Iluinabarrerako. 7etatik aurrera DJ iruki izango da Zaldiko Maldiko elkartean. Bestetik txori kantazale ikuskizuna. Helduentzako kontakizuna piano musikaz jantzirikoa. Txori kantazale ikuskizuna. Ales Gurrutxaga eta Joana Otxoaren eskutik arratsaldeko 7:30 Laban Karrikirik antolatuta. Jarraian, Eñautelorrieta Gaiarren. Eñautelorrietak fantasia bere azken lana ekarriko du Iruñeko Gaiarre antzokira. Kontzertu arratsaldeko 8etan izanen da. Sarrerak dagoeneko eskura daitezke 10 euroetatik aurrera. Eta bukatzeko Gatibu Totemen kontzertuan. Gatibu talde bizkaitarran EH Distopikal diskoa eta izan bereko bira aurkeztu du aurten eta ura eskainiko du Totem aretoan. Arratsaldeko 8etan. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, PPek kaleko oldarkortasuna igo du PSOEren eta Juntsen akordiotik gertu. Eskuinak hilaren 12an hiriburu guztietan manifestatzeko deia egin du. Amnistiari buruzko legean sartzen dira prozes delakoarekin zerikusirik ez duten kasuak. Puigdemont eta Rovira terrorismoagatik auzipetu ditu García Castillon epaileak. Argazki nagusian, Miguel Indurainek Atlantako jokoetan parte hartu zuena, zuhaitz txiki bat landatzen du. Titularrean baso olimpikoa. Jokoetan parte hartu duten nafarrek Lezkairo eta Mendillorriren arteko lehen zuhaitzak jarri dituzte. Eskuineko berrietan batetik aita eta semea bilatzen ari dira Urbasan amaren salaketaren ondorioz.
Bestetik, Gaza aurren hilerria da salatu du Guterresek. Jarraian, 30.000 autonomok baino gehiagok ez dute beza aitortu beharko 2025-tik aurrera. Urtean, 85.000 euro baino gutxiago jasotzen dutenek jaso ahal izanen dute. Beste berrian, Iruñeak 3.000 faroltxo botako ditu zerura San Saturnino egunean. Eta bukatzeko, konferenz delakoagatik, UEFArekin duen auziak ia 400.000 euro balio dizkio osasunari. Diario da Navarrako titular nagusian, botere judizialaren kontseiluak ohartarazi du amnistiak konstituzioa bortxatzen duela. Kide gehienek uste dute zuzenbidezko estatuaren abolizioa dakarrela. Argazki nagusian, Iruñeko Sarasate pasalekuan, biktimen historiari buruzko panelak daude ikusgai azaroaren 19 arte. Titularrean, biktimen ibilaldia. Memories erakusketa Iruñean izanen da, terrorismoaren 22 biktimaren testigantzarekin. Eskuineko berrietan batetik Kataluniak kenduz gero, Nafarroak estatuari egiten dion ekarpena berrikustea eskatuko du. Kaltetua izanen litzateke, erkidego guztien deude interesen 1,6 ordaintzen baitu. Bestetik, 58 ikastetxetako klaustroek egungo lanaldia mantentzea eskatu dute. Hezkuntza sailak aldaketa prozedura berriro martxan jartzeko eskakizunaren aurka agertu dira. Bukatzeko, osasun mentaleko arazoak gazteekin loditzen dira. Gaitza aspalditik dator, baina pandemiak bizkortu egin du adituen arabera. Garako titularrean, esku hartze judiziala Sánchezen amnistia eta inbestidura eragozteko. Besteak beste, Marta Rovira eta Carles Puigdemont terrorismoagatik auzipetuz, tsunami demokratiken aurka irekitako auzian azeleragailua ezarri du AENek, PSOEren eta Junts alderdiaren arteko negoziazioan. Argazkian, sindikatuek zainketa eredua birpentsatzeko deia egin dute. Azaroaren 30-erako deitutako greba orokor feministaren atarian, ELA eta LAB sindikatuek txosten bana aurkeztu zuten atzo, zainketen egungo eredua aztertuz eta aldaketa sakona aldarrikatuz. Ezkerrean, etxebizitza legea aplika dezala eskatu diote Lakuako gobernuari. EAEko hiriburuak eta udalerri nagusiak tentsio handiko eremu izendatzeko mozioak aurrera atera ondoren, kaleratzeak stop plataformak etxebizitza legea aplikatzeko eskatu dio Lakuari. Bukatzeko, behan 10.000 hildako baino gehiago Gazan hilabetean. Berrian, titularrean, zaintzari balio politikoa aitortzea aldarrikatu dute ELAk eta LABek. Mugimendu feministak hilaren 30-erako deitu duen grebarako arrazoiak azaldu dituzte sindikatu abertzaleek. Zaintzalanak feminizatuta, privatizatuta eta prekarizatuta daudela ondorioztatu dute. Argazki nagusian, herritarrak Gaza iparraldeko Bureik errefuxiatuen kanpalekutik hegoalderantz ihes egiten atzo. Tituluan, Israelek bitan zatitu du Gaza. Zerrendako hiriburua guztiz inguratu du armadak. Eneberen giza laguntzarako agentziek berehalako sueten humanitario bat eskatu diote Tel Avivi. 10.000 palestinar baino gehiago hil dituzte azken hilabetean. Behan, batetik, Kontxi Rebollo eta Javier Arana, OPA plataformako kideen hitzak. Ez gaude osakidetzaren kontra, osasun publikoaren alde baizik. Alboan, Elizak 1,5 milioi euro baino gehiago jasoko ditu aurten osakidetzatik. Osasun zerbitzuak hitzarmen bat egina du Bilboko, Donostiako eta Gasteizko Eliz barrutiekin. Amaitzeko, Euskal Herria Irratiko berri nagusian, ostiraletik desagertuta ziren aita semearen gorpuak topatu dituzte Urbasan. Atzo eguerdian, 7 urteko txikiaren amak salatu zuen desagertzea Lizarrako eskola bere bila joan eta klasera joan ez zela esan ziotenean. Ostiralean aitak jaso zuen eskolatik. Bananduta ziren gurasoak. Beste berrian, neurri ekonomiko ez gain, enkantetarako irizpideak finkatu ditzatela eskatu dute Siemens Gamesako langileek parlamentuan. Nafarroako parlamentuko lan batzordean izan dira Siemens Gamesako lan batzordeko ordezkariak. Enpresak azaroaren amaieran argitara emanen dute plan estrategikoarekin kezkatuta daude kaleratzeak ez ote diren izanen. Alderdi politikoei neurriak hartzeko eskatu dizkiete babes ekonomikotik haratako. Enplegua bermatzeko pausoak emateko eskatu dute. Bukatzeko Lide Hernandoren hitzak, Lier taldeko abeslaria. Ez dugu behin betiko agur esan nahi, baina atsedena behar dugu.
Irailaren amaiera aldera geldialdia iragarri zuen Lier musika taldeak. Azkena izan daitekeen biraren baitan, atortxurrok izanen du Nafarroako agertoki taldeak abenduaren 16an. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Zerua lainotuta eta euria eginen du gaur, batez ere arratsaldean. Goizean hego-mendebaldeko haizearekin litekena da euria batez ere barnealdean egitea, eta oro har modu arinean egitea. Hala baina eguerditik aurrera haizea mendebal edo ipar-mendebaldera aldatuko da, eta orduan euria ugariagoa izanen da eta leku gehiagotan eginen du. Kantauri surialdean zaparradak mardulagoak izanen dira, eta sarriago botako ditu eta baliteke zenbait lekutan trumoiak jo eta txingorra botatzea, bereziki kostaldetik gertu. Temperaturak behera eginen du, eta egun sentiko giro hotzaren ostean, maximoak 10 eta 15 gradu artean geldituko dira. Elurkota 1200–1400 metro inguruan kokatuko da. Hego haizean nabarmenduko da bihar. Haizeak hego-mendebaletik joko du egun osoan. Eta goizean eta gauean boladaka da gogor joko du haizerekuetan. Goizean hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira, eta arratsaldean hodeiak ugarituz joanen dira. Gau alderako zerua estalita geldituko da, eta egun amaitzerako, mendebaldetik hasita, euritara eginen du. Hego haizearekin tenperaturak gora egingo badu ere, egun sentia hotza izanen da barnealdeko leku askotan. Kaixo eta ongitorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Izaskun Barberrekin gaude, Karrikiri elkarteko koordinatzailearekin, asteburu hontan zehazki ostegun honetan ipuingarria izango da ekimena abian jarriko dute, hirugarren liburuaren festarekin, eta honen harira festa honen inguruan, xehetasunak, bitxikeriak eta ernolakoak kontatuko dizkigu, eta baita azaroko programazioa kontatuko dugu. Arratsaldeon Izaskun, ongi etorri. Arratsaldeon. Hirugarren liburuaren festa jada ez aurtengoa, beraz 3 urtez daramatzazue festa hau antolatzen, hala ere asko agian ez dakite zertan datzan, ez? Zer da ipuingarria izango da ekimen hau, nola sortu zen? Bueno, guk nahi genion liburuari bere garrantzia ez, eta bere ardatza izatea nahi genuen, eta horregatik jarri genion ipuingarria izango da ez, ipuinaren zentzu hori osotasun batean hartzeko. Eta jai honen inguruan nahi genuen landu ipuinarekin zerikusia zuten arlo guztiak, ez? Bai ilustrazioa eta baita ere kontaketak, ez? Azkenean ipuin kontalari asko ditugu Euskal Herrian, agian txikiendako oso erakargarria da ipuinari nola baiteko lotura sortzeko, eta orduan hasi ginen ipuin kontalariekin eta baita ere ilustratzaileekin tailerrez berdinak egiten. Eta horren inguruan mugitzen da pixkat ipuingarria festa. Egun ezberdinetan, hainbat ekimen ezberdin egiten ditugu, ez bakarrik aurrendako, baizik eta baita ere helduentzako, haiek ere bere lekua dutelako eta liburuaren inguruan oso importantea da mugitzea gehien bat gurasoen artean ere, ez? Azkenean transmisio bat da, helduek txikiei kontatzen dizkieten kontakizunak eta importantea da nola kontatzen dieten, eta jakitea ere asko dagoela kontatzeko, ez? Eta Euskal Herrian ere badagoela euskaraz kontatzeko ipuin asko. Eta orduan hasi ginen antolatzen, 3. edizioa da, zuk esan duzun bezala, eta aurten ostegunetik igandera egin dugu, ostegunean goizez izango da bakarrik, eskolen arteko lanketa bat ere elkarlan bat sortu nahi izan dugu hasieratik ere bai, iruditzen zaigulako oso interesgarria eskoletara eramatea, ez, beste ikuspuntu bat agian haiek hainbeste lantzen ez duten arlo bat, ez? Eta bada ipuin kontalariena eta baita ere tailerrak, ez? Gehiemat kontaktu hori izatea ipuin kontalariarekin eta gehiemat ilustratzailearekin. Ze ilustratzailea agian beti geratzen da pixkatatzean, ez? Ikusten ditugu bere ilustrazioak, baina hor geratzen da dena. Orduan nahi genien
protagonismo berezi bat eman, gertutasuna ere, gertutasuna eukitzea aurreekin, eta haiek ere aurrek ikas dezatela edo ezagutu dezatela ze nolako lana dagoen horren atzean, ez? Lan artistiko hori pixkat lehenengo planora eraman nahi genuen. Nola egin duzu eskolekin elkarlan hori? Eskolekin elkarlan hori egiten da zozketa baten bidez. Eskola guztietara bidaltzen diegu gure plana. Ostegun eta ostiralean goizez egongo direla ipuin kontalariak eta tailerrak. Eta orduan aukeratzen ditugu bi zozketaren bidez. Prest daudenen artean egiten dugu olako zerrenda bat, eta orduan hori, zozketa baten bidez, aukeratzen ditugu bi. Eta horiekin jartzen gara harremanetan, eta goiz guztia pasatzea da gurekin, goizeko 10:00-tik ordu batetara, eta lau taldetxo egiten ditugu, bi zatitan, eta ilustrazio tailerra ematen da, eta ipuin kontalari bat egoten da, eta bigarren partean berdina, baino taldeak aldatzen dira. Nolakoa da ilustrazio tailer hori? Segun, ilustratzaile bakoitzak aukeratzen du nola eman nahi duen tailer hori. Adibidez, Josebe Bizkik aurten erabaki du aurrak izan daitezela gidoilariak eta berak marraztuko du aurrek esandakoa, ez? Nolabait istorio bat sortuko dute aurrek, eta kontatzen duten bitartean, Josebe Bizkik marraztuko du, beraiek esaten duten, orduan, haiek sentituko dira historiaren protagonista eta gainera sortzaile eta zuzendari, ez? Eta hori, baina adibidez hau da, Josebe Bizkik erabiliko duen bere teknika, ez? Edo, tailerrean, baina beste batzuek aukeratzen dituzte beste modu ezberdinak hori kudeatzeko. Orduan, ostegun eta ostiral goizean izan da eskolen goiza, ez? Eta gero arratsaldetan zer egonen da? Bai, arratsaldetan ostegunean ez da ezer egongo, baina ostiraletik aurrera bai, dena laban izanen da. Laban ere jarriko dugu gure liburu denda, ipuinen denda deitzen dioguna, beti hor eskura izateko, ze azkenean ipuin kontalari ezberdinak egongo dira, baina beraiek ere oinarri bat izan dute, eta haien oinarrietan ere nahi dugu pixkat intziditu eta beraien sormenetik liburu horiek ere eskaini, ez, nolabait. Eta ostiralean, arratsaldean egongo da 5:30 aurrera Amelieta Xirrikituen jostunek, eta 7:30 helduentzako ipuinak egongo dira. Ameliren kontakizun horretan, 4 urtetatik gorako umeak gonbidatuta daude, baino arratsaldez JM Karrerek egingo duen kantaldian, kontaketan, helduentzako da. Orduan nahi izan dugu bi horiek ongi markatu, baina adin tarte ezberdinak ere ez, landu pixkat. Gero larun batean, goiz eta arratsaldez izanen da. Goizean izango da lehenengo kontaketan Xinda, Inder Bati eta Ider Rustarroz izango ditugu, eta 0-3 urte tartetarako egingo da ipuin kontaketa, eta gero da egongo da tailer bat. Laban bertan ere, Iñaki Zapirain eta Goiatz Landarribarrekin, eta 6-10 urte bitartetako entzat da. Eta gero arratsaldez, Peio Ainorga izango dugu, eta Alex Urrutxaga eta Joana Otxoak helduentzako beste kantaldi eta pianos musikaz jantziriko kontakizun bat kontatuko digute, hori larun batean. Eta igandean bukatuko dugu, Ana Apikarekin, urte bat eta 3 tarteko umendako da, eta gero iaz ere bukatu genuen honekin eta oso ongi funtzionatu zuen zerbait da kristal margotketa batekin, Josebe Bizkik egingo du ilustrazio bat, Labako 3 kristaleretan, kontornoa egingo du nolabait, eta orduan umeek gero margotuko dute barrukaldea eta oso ongi pasatze dute, interesgarria da, eta oso polita geratzen da gero gainera. Egunero egongo da txokolatea eta jateko zerbait berezia ere, hotza egingo duelako ziurrenik, eta umeak egongo direlako, eta orduan hori ongi pentsatu dugu, zerbait berezia egonen dela jateko. Bai, eta hori. Bada, helduen adinean utxune bat ipuin kontaketen kontua eta ipuinen kontua, nabaritzen da aldea aurren eta helduen artean? Bai, ez gaude ohituta, agian guri ipuin bat kontatzeko eta gu ara bertaratzeko ere, entzuteko ez gaude ohituta. Baina ipuin kontalariek
badute helduentzako beste hildo bat, ez? Edo beste esparru bat lantzen dute ere, bai. Orduan oso polita da eta interesgarria da, ze azkenean helduek ikasten dute nolabait, nola kontatu txikiei, ez? Oso importantea da ere nola transmititzen den mezu hori edo ipuin hori. Orduan, uste dut interesgarria dela, guk beste modu batera bizitzeko ipuina ere, eta aldi berean ikasteko, ez? Transmisio hori egiteko. Iaz, helduei ere zuzendutako ekintza hau egin zenuten? Bai. Eta zer nolako valorazioa egin zenuten? Oso ona, baina lehenengo ediziotik hasi ginen, helduentzako ere tartetxo bat zaintzen edo prestatzen, ez? Eta oso ona, ze azkenean jendeak oso ongi hartzen duen zerbait da, ez du espero, eta polita da, bai. Berez, gauza edo ekimen honekin hasi zinetenean, zer nolako helburuak finkatu zenituzten? Helburuak esan dizkizudanak da ipuina ardatz bezala hartzea, eskutan egenion behar balio berezi bat eman, ez? Eta tresna bezala erabili, ez hor dagoen zerbait bezala eta ez nahi dugu erakutsi, honen baitan ipuin kontalari bakoitzak ongi erakusten du zer dagoen liburuan, ukitzea importantea dela ez, presentzia duen importantea da erakustea, eta horri eman diogu garrantzia. Izen ematea aurretik eman behar dute edo nola egin behar dute edo hor bertan agertuta listo? Bertaratzera kontakizunetara, erabat librea da, sarrera librea eta edonor gomidatuta dago. Egia da, saiatzen garela mantentzen pixkata dintarte hori, ze batzutan bestela umeak edo aspertzen dira, edo ez dute ulertzen, orduan pixkat hori errespetatzea eskatzen dugu, ze azkenean ipuin kontalariek ere eskatzen dute, horretarako bereziki prestatzen dute saioa, orduan, baino bestela librea da, sarrera librea da. Eta aurreko 2 urtei begira, esango zenuke aurten ezberdintasunen bat sartu duzuela edo zerbait ezberdin? Edo mantentzen duzue egitarau berdina edo? Saiatzen garena da Euskal Herriko punta guztietako ilustratzaileak eta ipuin kontalariak eukitzen. Nafarroan pare bat eta posibiltzen gara hola, ez? Pixkat iparraldetik baita ere ekartzen norbait eta iruditzen zaigulako oso importantea, ze azkenean leku ezberdinetan gauza ezberdin asko daude eta oso interesgarria da, ez? Jakitea zer dagoen Euskal Herri mailan eta euskaraz, orduan alde horretatik saiatzen gara urtero gauza berdina egiten, batzutan zailago egiten zaigu, agenda kontuengatik, baina bestela saiatzen gara pixkat hildo berdina mantentzen. Eta gehien bat nahi dugu ezagutarazi oraindik proiektua, badago jendea ezagutzen duena, baina oraindik ez. Eta pixkat horren baitan, ze azkenean bolondres asko daude lanean ere, eta heltzen garen momentura. Orduan, horrek lanketa berezi eta sakona behar du. Zer espero duzue aurten gogokin hartzen duzue, dena prest duzue asteburuntarako, zerbait falta da lotzeko? Beti falta da zerbait lotzeko, esan dizudan bezala gutxi gara, bolondres desiente bildu ditugu, baina hala ere, bolondresak ere baditute bere bizitza, orduan, baino oso pozik eta jendea oso pozik hartzen duen zerbait da, gainera bolondresen umeak ere animatzen dira laguntzera, nolabait, eta gustatzen zaie. Eta, nik uste dut, polita, beti bezala, erronka bezala hartzen dugun zerbait da, baino aterako da. Zergatik joan beharko ginateke, ipuingarria izango da ekimenera, zer ekarriko digu, zer eskainiko digu guri? Zergatik edo, zertarako, ez? Nik uste dut, esan dizudana, ipuina bizitzeko beste modu bat erakusten duelako festa honek, eta bai heldu eta bai aurrendako. Euskaraz delako ere bai, eta horrelako eskakizun gutxi daudelako Iruñan ere bai. Bolondres lana badagoelako eta hori ere ikusteko beste aukera bada, ze azkenean oso importantea da baloratzea hori. Asko euskaraz dagoen programazio handiena bolondres pertsonengandik sortzen delako. Eta, euskal komunitatea saretzeko beste modu bat delako eta ongi pasatzen dugulako, azkenean denako elkarrekin. Helduak aipatzen duzunen, ez dakit ze adintarteen artean zauden? Ez dago markaturik adintartea helduentzako. Jende heldua gaztea ere sar daiteke horrez? Bai.
Vale, beraz, hau asteburu hontan izanen da, baina azaroa osoan zehar baduzue bestelako programazioa, bai liburuen aurkezpenak, bai bestelako kantaldia ez, konta iguzu pixkat zer duzue. Bai, badugu desente. Bai, liburu aurkezpenekin, hasten garaia asteazken hontan, Katakrakek editatutako transgresioa irakasgai, hezkuntza askatasunaren praktika, liburu aurkezpena dugu. Karrikirin bertan izanen da, azaroak 8 arratsaldeko 7etan, Nora Salbotx eta Amaia Palauzarekin. Gero ere, eta ipuingarriari begira nahi izan diogu garrantzi berezia eman txorikantazale ikuskizunari, oso polita delako, merezi du eta gainera oso profesionalak dira Alex Gurrutxaga eta Joana Otsoa. Baita ere, eta hau hizkuntza eskolan izanen dira bi liburu aurkezpen hauek, Paradisuaren kanpoko aldeak, Bernardo Atxaga eta Santi Leonearekin, eta Biziarioak, herrikultura, liburu aurkezpena ere, Xamar eta Jon Bujanda, izango dira bertan, Iruñeko hizkuntza eskolan, azaroaren 14an, Bernardo Atxagarekin eta Xamarrekin azaroaren 22an. Eta bukatzeko, azkeneko liburu aurkezpena azarokoa, izanen da Etxebizitzaren auzia, Katakrakeko editatuta, eta Amaia Prieto eta Edo Itxarti izanen ditugu, azaroak 27an. Hau da Karrikirin izanen da. Eta bukatzeko, kantaldia eta ekitaldi irekia izanen da, diska aurkezpena izanen da aldi berean, Erresinula kantari, Jan-Michel Bedagaxar kantaria izango dugu, Errege Belda eta Juan Mari Beltranekin musikariak dira eta zaldikon. Izanen da hau azaroaren 28an. Beraz, azaro betea ez duzu, aurkezpenez beteta, eta aurkezpenetara edo kantaldira joateko izena beharko genuke? Ez, ekitaldi irekiak dira denak, Karrikirin, hizkuntza eskolan eta zaldikon sarrera librea eta doan. Eta momentu honetan bazaudete abenduko programazioa prestatzen, jada prestatua duzue? Abenduan ja eta dendari begira Karrikirin jari gara pentsatzen eta ja pixkat antolatzen Olentzerora eta Mari Domingiri begira. Ze azkenean denda badugu ere ez eta pixkat orain hasiko gara guk bereziki prestatu ditugun Olentzero eta Mari Domingiri bidaltzeko eskutitz bereziak. Aurren artean banatzen ditugu, ipuingarrian hasiko gara banatzen, baina beti Karrikirin egongo dira prest, doan dira ere, eta urtero jartzen dugun Olentzero horretara sartzeko postontziak ere prestatzen ari ditugu. Eta ja, abendura begira, amaitzen baina berrietara begira. Bada goiz galdetzeko, baina zer nolako balorazio txiki egingo zenuke urteari begira Karrikiri? Oso baikorra, geroz eta jende gehiago gerturatzen zaigulako. Baita bazkidetza ere ikusten da, oso baikorra eta jendea animatzen dela. Eta oso pozik, ze azkenean prestatu ditugun ekitaldi guztietara, jendea etorri da, gainera desente, eta gu oso pozik, bai. Elkarlanak ere zaindu ditugu, eta balorazio baikorra. Oso ongi, aurreratuko naiz, baina sorteon azken txampa honetan, agian elkartzen gara lehenago, eta mila esker gurekin egoteagatik, beti bezala. Mila esker gurekin beste egun batez egoteagatik, eta bihar beti bezala elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.